Kaixo berriro ere, June naiz, Hondarribin gaude Elika eskolan eta gaurkoan gai berri batekin nator, 11etako eta askarien inguruan ea ideia berri batzuk ematen dizkizuedan eta nola egin dezakegun otordu tarte hauek oso-osoak. Eskolara bueltatzeko unea iritsi da eta horrekin batera berriro ere 11etakoak eta askariak egiteko beharra eta gainera eramateko formatuan. Hori dela eta gaur pixka bat horren inguruan hitz egingo dugu. Egia da 5 ordu egitearen sinismen hori ez dela guzti zuzena. Egon beharko litzateke pertsona bakoitzera pertsonalizatuta. Agian batek 3 otordukin nahiko izango luke eta beste batek 5 edo inkluso 6 otordu beharko lituzke bere egunean zehar behar duen energia izateko. Baina ze gertatzen da ume eta gazteen kasuan. Eskolan daramatzatela pila bat ordu. Eta gosaltzen dutenetik bazkal ordura arte pasa daitezkela 5 edo 8 ordu errex. Hori dela eta garrantzitsua izango litzateke 11etakoa sartzea. Kontuan izan behar dugu baita ere, umeek hazkuntza garai batean daudela, orduan energia gehiago behar dutela, gero baita ere kontzentratuta egon behar direla egunean zehar, eta energia izan behar dutera behaien ekintzak burutzeko. Orduan, nola egin dezakegu 11etako bat osatu? Alde batetik, fruta oso garrantzitsua izango litzateke otordu hauetan sartzea, ze badakigu gutxi gora bera hartu behar ditugula 3 fruta ale minimo egunean zehar. Eta askaria eta 11etakoa oso apropos izango litzateke horretarako. Eta nola egin dezakegu fruta erakargarriagoa? Adibidez, Mazedonia batekin. Horrela, naste ditugu fruta ezberdinak, kolore ezberdinak eta zapore ezberdinak egongo lirateke. Edo bestela, txikientzako baita ere izan daitezke brotxeta moduan. Eta brotxetei baita ere, txokolate pixkat botaltzaile. Frutaz aparte, ze gehiago. Hemen sartu ditut, adibidez, nola osatu ditzakegun horrelako taperrak. Alde batetik, fruta ez badegun nahi, azenario palotxo batzuk, txerri batzuekin, humusa, edo baita ere ogi palotxoak. Gero baita ere arroz tortitak, fruta eta fruitu lehorrak. Fruitu lehorren kasuan, interesgarri izango litzateke, naturalak izatea eta gatzik gabe. Eta gero baita ere, baditugu hemen olo tortitak, txokolate pixka batekin, edo baita ere, edateko jogurren bat eta fruta. Ze gehiago? Adibidez, hemen ikusten dugun bezala Mazedonia eta gaieta batzuk. Eta gero baita ere, edateko jogurra. Kontuan izan behar dugu, elikadura osasungarria askoz gehiago dela, elikadura nutritiboa baino, eta plazerra egon behar dela, eta abar. Eta gero, adibidez, palomitak sartzea aukera hona izan daiteke, frutarekin, edo sandwichak, betidanik egin dena. Sandwicharen kasuan hartu behar da kontutan, ogia kalitatezkoa izatea. Ogi pixutsua, integrala baldin bada hobe, eta ama orearekin eginikoa. Azkenik, oso garrantzitsua da umeen inplikazioa sustatzea, bai erabakietan eta baita ere prestaketetan. Eta garrantzitsua baita ere beraien gustuetara egokitzea. Horrela gogo gehiago izango dute hau jateko eta baita ere elikadura osasungarriaren inguruan ikasiko dute. Espero dut, ideia hauek gustatu izana eta baliogarria izatea zuentzako eta egunerokotasunean praktikan jartzeko. Gogoratu, umeekin hitz egin eta umeek ere parte izatea erabakia hauetan. Eta nire aldetik, listo, edo zer gauza behar badezute, edo laguntza behar badezute, badakizute. Hemen, Elika eskolan egongo gea zuentzako prest. Aio!